Batu gara, Madalen eguneko egitaraue, Aldezarreko Zaizek eta Pastarreko Zaizek aurkezteko. Madalen eguneko tegie, gamendako gu geugaz, Bermiotarrentzako beti izan da teie eta Madalen eguneko itsasora botatzen den teie simbologi handiko irudi bat, ezta? Ba, aurten Bermeotik Gazara eta Palestinako ikurregaz joango den tegi izango da. Espero dugu, geure berotasune eta elkartasun berotasune, bai Bermiotik benetan Gazara llegatie. Honegaz, deialdi berezi bat itzen dugu, eta eskatzen dugu herritar guztizeri, bai Bermion, bai Elantzoben eta bai mundekan egongo dizen danak, elkartasun keinuek erakusteko, ezta? Bai itsasontzizetan, banderolak, bai papereskuek badizen be, balizoten daude, zapizek, onelako zapizek be salgai egongo diez, Gernika Palestinako elkartekuek, egongo diez bizar, bariko arratzaldien arratzaldeko 7etan, Goiko plazan, eta zapatuen 12etan Goiko plazan ere saltzen. Baie, edozein keinue balizoten dau. Anime, benetan, geure berotasune ea benetan ailegaten badan Gazara. Eskerrik asko.